lagi. Iya. Bai, berriz, atzo elmugatik 50 metro galtu nintzen, eta gaur ba 2 kilometroa. Baina, bueno, garantzitsuna horre otea da, eta bueno, alde hortatik guztua, baina, bueno, ba, ikara garezko penakin, ba, biegun segida nahi gertu izateatik. Agur esateko moduriko bena. Bai, bueno, beti, garantzitsu ondo bukatzea, eta, bueno, ba, bai, hobea izan ziteke, baina, bueno, ba, dana matianen ez dago ioskatzik. Zein momentutan sinistu ezue garaipena, eta noiz kontatu zeatea zaila zela. Bueno, ba, genekin azken aldapa hori oso gora dela eta luze egiten dela. Baina, bueno, kotxetik esan dugu gure azala eta ba, orduan ba, sinisten hasia, baina, bueno, gero baltzea behatu dugu eta ikusi oso azka azetu zela bestek eta, bueno, ba, altza nahi eta benemu baina. Sorionak. Zerrik asko.